Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Iban Perez daukagu gure artean eta Labeko sindikatua izateaz gain, gaur kontan Gazkalo sos arrazismoa elkartearen ordezkari gisa dator. Eta berri erdi txarrekin esango dugu edo txarrekin datorrela, baina sakonduko dugu apurtxo bat, zein den gaur elkartzearen arrazoia, eta azalduko digu apur bat ere zertan datzan Gazkalo elkarteak. Kaixo, zer moduz, Iban? Egun ongi esan beharko. Denboraldi arraro honetan, baina ongi, bai. Zu sindikatu bezala ibiltzen zara, LAB sindikatuarekin, eta Gazkalorekin elkarlanean zabiltza. Konta iguzu pixkat, zer den Gazkalo elkartea eta zer den bere funtzioa Nafarroan? Bueno, Gazkalo berez ez da eragile bat, bada federazio bat, nun ijituen elkarte ezberdinak Nafarro mailako, elkarte guztiak esan nuke daude federatuak. Eta, beraiekin dugun harremana bagaude, marko honetan hori ipatu behar ere bai, hiru eragile gaude, LAB sindikatua, Gazkalo, ijitu elkarteen federazioa, eta sos arrazakeria Nafarroa. Sos arrazakeriarekin aspaldiko partez gaudela harremanetan eta elkarren desberdinak ditugu sindikatuan. Duela 3-4 bat urte hasi ginelako lanildo berri bat jorratzen, hor etorkinak, kolektibo arrazalizatuak, horren bueltan ere ematen diren arazo espezifikoak landu nahian. Orduan lanildo hori martxan jarri genuenetik, oso azkar egin genuen kontaktu hori sos arrazakeriarekin, elkarlan ezberdinak dituko eskutarten esan bezala, eta kasu honetan, ijitoen komunitateari lotua, Paskualak edo sakonduko dugun gai horretan, bizizandakoari lotua nolabai, kontaktua egin genuen, ikusi genuen, kasua gure urtetan larria zela, eta merezi zuela aurrerako inbertsio potente bat egitea, ez? Eta, hortan gabiltza. Gaur egun Nafarroan gutxi gora bera, zenbat ijitu talde daude edo zenbat asoziazio daude ijituak errepresentatzen dituztenak? Esango nuke eskualde bakoitzean kasi dagoela elkarte bat, ez badabi, kasu batzuetan ijito emakumezkoen taldeak dialako, eta denetara esango nuke buruzari naiz, baina uste dut 8 bat talde federazio honetan sartuak daude. Eta Nafarroako egoera zein da hientzat, hau da, egunerokotasunan bizi duten arrazismoa eta bizi duten bazterkeria handia da, azkeneko urtetan pixkat normalizatuz doa haien presentzia eta gizartean beste modu batean funtzionatzen dute, nola jasotzen du gizarteak? Gure ustetan, naiz eta komunitate honetatik esfortzu handiak egin azken urteetan, eta nabaritzen da, hainbat jarduera ezberdinetan parte hartzen dutelako, egiten dituzte hainbat programa integrazioa bultzatu nahian, eta uste dut, ijito mundua oso aktiboa dagoela logika horretan, baina aldi berean, esango nuke, ez soilik Nafarroan, baina orokorrean gizartean oso errotuak daudela ijitoen kontrako jarrerak, ez? Justo horrengatik, uste dut azpimarratzekoa da, Europatik duela urte batzuk ateratzen ebazpen bat, nun ez da hitz egiten diskriminazioaren kontrako politikak ezarri behar diela, orokorrean, baizik eta ijituak seinalatzen dira espezifikoki kolektibo bat bezala bereziki pairatzen duena diskriminazio hori, ez? Europatik etorritako ebazpen horretatik ere Nafarroan badaude programa eta estrategia ezberdinak ijitoen kolektiboari zuzenduak zuzenean. Eta horrek gure ustetan islatzen duena eta precisamente komentatzen ari garena, ez? Ijitoen kontrako diskriminazioa oso errotua dagoela gure gizartean, oso modu ezberdinetan ematen dela, batzuetan oso modu ezkutuan ematen da, baina bai kontziente gara ematen dela bizitzaren arlo praktikamente guztietan, ez? Dugu kasu honetan lanari begirako munduan mugitzen ari gara, baina kontziente gara, ijitoen kontra dagoen giro hori toki guztietan ematen dela, eta horregatik berezik inportantea, ez? Horren kontra hastea ere bai, paioen mundutik gauzak egiten haiekin batera.
Ijitoen populazioaren handiena Nafarroan non kokatzen da? Pues egia esan, eskualde gehienetako hiriburu gehienetan dago ijito komunitate oso handia. Lizarran bereziki, Iruñan ere bai, Tuteran dagoen komunitatea oso handia da, baina gero beste zonalde batzuetan, bai Baztanen, bai Gortiritan, bai, bueno, badaude, txikiagoak, kasu honetan populazioa ere txikiagoa dalako, baina esan dezakegu Nafarroa osoan eta Espainiako batez gainera, ez dela fenomeno berri bat, ijitoak gure artean. Eta aipatzen zenuen lanerako bide hortan laguntzen dituzuela ijitoak, nola ikusten duzu panorama jendeak oraindik ere bai badauzka aurre iritzi horiek kontratazioak egiterako orduan edo haiekin harremantzerako orduan laboralki ere bai? Bai, egia esan, eta nik uste, precisamente orain komentatu dugun diskriminazio historiko horren ondorioz, ijitoak nagusiki mugitu dira lan arlo desregularizatu batzuetan, ez? Ia esan daiteke, besteok abandonatzen ditugun jardueretan, haiek hasten direla aritzen. Bai, txatarra bilketan, oso ikua da ikustea pertsona ijituak, baina baita ere, azokatan eta, montatzen diren postuak, nekazaritzari lotua, arropa, hor nunbait, guretzat horren erakargarriagoak ez diren lan jarduera horietan, haiek hasten dira ibiltzen tokia dagoelako, eta horrek precisamente erakusten duena da, lan mundu arruntean muga batzuk ezartzen zaizkiela, nun, debekua, debeku parametrotan topatzen dien egon ahal izateko beste okupatzen ditugun lanpostu horietan. Horren ondorioz, komentatzen duguna, haiek lan egin behar dute, dirua behar dute guztiok bezala, eta lan jarduera oso espezifikoetan ibiltzeaz aparte, bai esfortzu handia egiten ari dira, programa ezberdinen bitartez, saiatzeko lan mundu regular horretan sartu ahal izateko zientifikoak o aukerak bilatzen. Horretatik, hainbat programa, ijitoen mundutik pertsonak saiatzeko lan mundu arruntean sartzen oso daude. Insertzio programak, bereziki ere, kasu honetan, emakumei zuzendutakoak. Emakumeak dira diskriminazio handiena pairatzen dutenak lan mundura sartzen zuen estadistiken edo datu bilketen arabera, edo nahiko antzekoa da gizonezko eta emakumezkoen artean? Nik esango nuke ijitoen kasuan bietan ematen dela diskriminazio oso handia, baina gizarte osoan gertatzen den bezala emakumezkoa diskriminatua egon da, baioak eta edozein jatorria izan da ere, kasu honetan bikoizten da, egoera hori haien kasuan. Aipatzen zenuen askotan egiten dituzten lanak merkatuari edo saltzeari lotuak daudela eta askotan kalean saltzeko ohitura daukate ez. Imaginatzen dut COVID-19ak ere hortan asko eragingo zuela eta haien bizitza erabat aldatuko zuela, ezta? Osala da eta hola adierazten digute. Eta kasu honetan bai ijituak edo kaletatik ibiltzen diren hainbeste saltzaile ez, hienak arrazelizatua direnak, afrikarrak, nagusiki, hemen Iruña herrian Nafarroan ezagutzen duguna, bai marrokiarrak o magrebtarrak eta ego afrikatik etorritakoak. Eta ijituak ere bai, hor ere bai ez, elkartzen dira kaleetan gauzak saltzen, batzuk eta bestek, eta bai, esaten duten bezala, COVID-aren adira hartu diren igurriak eta asko baldintzatzen ari dira haien jarduera, eta logikaz ere, zen diren egoera, lanbitasun ekonomikoak eta oso inportantea. Iban, zuen komunikatuan aipatzen zenuten Lizarraldean eman den kasu bat, ez? Juguetos dendan, egon dela, ez? Halako eraso bat, haiekiko, ez? Ijituekiko konteguzu apurtxo bat zein izan den egoera Lizarran gertatu dena eta nola moldatu duzuen edo ze ari zareten egiten honen aurrean? Bai, hau Paskualak azaldu zuen hor urtarrilaren hasieran Lizarran egin genuen kontzentrazio batean. Beraz zegoen programa batean, Mujer Emplea deitzen dena, fundazio batek kudeatzen zuena, Fundación Coinea Equalitas, eta hor fundazio honek duen programa da Nafar Gobernuko diru laguntzaz bultzatua,
eta Lizarrako udalak ere bai parte hartzen du bai programa horretara bideratzeko pertsonak identifikatzen, baita, bueno, zenolako tokietan garatu daiteken programa. Programak bat zituen bi zati, bat teorikoa, bigarrena praktikoa, eta, bueno, lehenengo zatia gainditu ondoren, iritsi zen praktikaldiak egiteko momentua, eta hor, denda ezberdinak zeuden prest hartzeko programa honetan zeuden emakumezkoak, eta Paskualaren kasuan, bueno, juguetos denda aukeratu zuen berak, seme alabak dituelako, seme alabak txikiak, berarentzako Lizarra bazen erreferentziazko toki bat, oso ilusionatu bat zegoen, hor, saiatzearekin praktikaldi horiek egiten, gainera esan omen zioten, bueno, hor Gabonetako kanpainan zelako justo praktikaldi hauek, pues aukera zegoela, agian gero geratzeko, denboraldi batez, lanean, eta, bueno, beratzekoen oso ilusionatua kontu ez berdin. Printzipioz, esan digutenaren arabera, dena bideratu bat zegoen, enpresa alde zegoen, neska bat, programa horretan zegoen neska bat izateko ordenan Gabonen bitartean, eta arazoa iritzen, pues, justo praktikaldiak hasi baino egun pare bat lehenago, ja formalizatzen ari zirenean tramite guztiak eta kontratua, praktikak egitzeko, aseguruak eta horrelako gauzatarako derrigorrezkoa izan zen pertsona honen datuak publiko, bueno, pasatzea, enpresak ikusi zituen, neska honen izena abitenak kasu honetan, eta ikusi zuen, bueno, Amador Jimenez, diala abitenak, Amador Jimenez Lizarraldean lotzen da oso azkar institutuaren komunitatearekin, eta hor hasi ziren arazoak. Batean enpresa desagertzuten, ez zen komunikatzen, nahiz eta ja adostuak izan, bueno, egunak, orduak, dena nolabait itxita, eta, bueno, Fundazio Koinetik saiatu ziren kontaktu ezberdinak egiten, lortu zuten azkenean, eta hor, trasladatu digutenaren arabera, bai kontatzen digute, nagusiak o enkargatuak, ez dago oso argi, aipatutuela, bueno, abizen horiekin arazoak izan dituztela, lapurketa batzuekin, hor arazo batzuk izan dituztela, eta horren ondorioz, dela Paskuala praktika horiek hor. Eta hor asisten pixka bat, bueno, pues arazo guztiaren kudeaketak nahi dutu horrein, bueno, baitezke pixka bat ez dela mantzeko guztia, hori ari garena. Eta kasu honetan, zuen momentu honetan, zer egin duzue egoera honi buelta emateko eta soluzio bat topatzeko egoera honi? Bai, pues, egoera aztertu ondoren, hori da guen teratu ginen gurekin jarritzen Gazkaloko kideek harremanetan hor abenduaren bukaeran, bigarren 15aldian, Gabonetan sautu baino lehen, lehenengo gauza egin genuena izan zen baloratzea genuen dokumentazio guztia, informazioa, hainbat interlokuzio, hainbat aldera, elkarrizketak, objektibatzeko pixka bat, zer gertatu zen, eta baize lekukoak, baize frogak, pixkat aztertu, arazoaren bueltan egondako hainbat gako, eta objektibatu ondoren bai ikusi genuen, bueno, bazekola hor oinarri importante bat planteatzeko diskriminazio kasu bat digituen kontra, eta horren arira, lehenengo gauzari genuena izan zen, hor otsailak lauean juguetos dendaren aurrean Lizarran egin genuen mobilizazioa. Izan zen abia puntuan, nolabait, azaldu nahi genuen gizarteari, azaldu nahi genion zer gertatzen ari zen toki horretan eta komunitate honekiko, eta hori hartu genuen abia puntu bezala horren ondoren egin ditugu bote ezberdinak nun interpelazio batzuk egin ditugu bai Nafar gobernuari eta bai Lizarrako udalari. Juguetos dendarekin ikusita Lizarrako jabeak ez dituela adierazpenak egin nahi, ez du, printzipioz interlokuziorik ez dugu berarekin, saiatu gara ere bai Juguetos dendaren zentralarekin harremanetan jartzen, ikusteko aukerak egon daitezken, Paskualak behar duena eta nahi duena saiatzeko bermatzen, eta azkenean ez da beste munduko gauza, berak planteatzen duena, baina bai
planteatzen du aitortza bat, egondako diskriminazioaren aitortza bat, oso importantea dela berarentzako, nolabait barkamenak edo erreparazio parametrotan hastea ere bai kokatzen, eztabaida eta hortik haratago planteatzen du berarentzako oso larria izaten ari dela, izaten ari duen prozesua. Horregatik, importantea dela berarentzako ere jakitea etorkizun batean bai jugetozen eta bai instituzio publikoetatik neurri zehatzak planteatzen diren horrelako kasuak berriro eta parametro horietan mugitzen ari gara oraintxe bertan eta interlokuzio ezberdinak esan bezala bai instituzio publiko ezberdinekin prozesuetan parte hartzen dutenak eta gure urtetan justu horrengatik erantzukizun bat beharko dutenak behi jugetozen da ere hor demandelako kasu. Ea poliki-poliki joaten zareten, lorpenak egiten, ezagik Nafarroako gobernuarekin ere mintzatzeko aukerarik eduki duzuen, berareien erantzunik jaso duzuen? Bai, jaso dugu, Lizarrako udalaren partetik lehenengo momentutik eta Nafar gobernutik ere bai, printzipioz prestutasun bat gurekin elkartzeko eta gaia jorratzeko. Bai da egia momentuz ez dela gauzatu, bilera hori, ez dugu itzordurik eskutarten. Eta esan digutena, bada momentuz informazioa ere biltzen ari direla, bi aldetatik, eta hori ikusiko dugu, mediazio moduko baterako aukerak dauden, hobintzat interlokuzioa enpresarekiko erreztu, edo bestela, bi karril paralelotan ibili beharko gara, bai instituzioekin, printzipioz prestutasuna eta jarrera positiboa erakutsi dutena, eta gero jugetoz eta nagozen bigarren karrilen, eta berrortzen dugu, bai hemengo nagusiarekin, edo bestela zentralarekin, interlokuzio pixkat sendua izaten, eta jarren lortzen dugu, izutako parametro eta gauzako katea. Ea ala den, animo zuen lanean, gure partetik ere bai besarkada goxoena kasu honetan protagonista dugun Paskualari, eta mila esker zuri ere eta arte hau eskaini eta guri zuen egoera zein den kontatzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei, arreta jartzean apikene gai honetan, gure urtez horreko horrelako gauzak hastea bai gaineratzen, eta batez ere, edo bizunari berira konponbideak bilatzen. Orduan goize, eskerrik asko eta haituko gara. Beste bat arte, agur.